ikasi ditzagun ipuinak. Azkarregi joan zitzaion uda Kosmeri. Izan ere, munduan etzegoen berarentzat oporrak baino gauza hoberik. Udako 3 hilabete horietan, hondartzara joaten zen. Lagunekin berandura arte ibiltzen zen kalean jolasean. Izozki pila jaten zuen. Telebista gehiago ikusi ere bai. Eta batez ere, etzeukan ikastolara joan beharrik. Baina iritsi zen iraila, bukatu ziren oporrak. Eta amak esan zion Kosmeri. Kosme, bihar ikastolara joan behar duzu? Gaur ez dago telebistarik, ilundu baino lehen ohera. Jope, nik ez dut ohera joan nahi. Nik ez dut bihar ikastolara joan nahi. Marmarka eta haserre oheratu zen kuren mutikoa. Kosmek telebista ikusi nahi zuen, eta etzeukan hurrengo egunean ikastolara joateko bat ere gogorik. Lo hartu aurretik, hurrengo egunean ikastolara ez joateko, amari ze gezurresan pentsatu eta pentsatu aritu zen. Goizean esnatu zenean, negarrez hasi zen Kosme. Ai, agineko mina, ama, agineko mina. Ba, agineko minez bazaude, dentistaren gana joan beharko dugu. Amak bere semetxoaren gezurra sinetsi egin zuen, eta goiz hartan biak dentistaren gana joan ziren trenez. Zabaldu haua, esan zion dentistak Kosme. Zein aginek ematen dizu? Honek? Erantzun zion Kosmek atza hauan sartuz. Indizio bat, gero beste bat. Aginak lo hartu arte pixka bat itxaron eta risras sano zeukan aginak kanpora. Ai! Kexatu zen Kosme. Eskua masailean zuela, eta mukizapira odola botaz egin zuen etxerako bidea. Egun hartan etzen ikastolara joan. Hurrengo egunean, lehen baino ere gogo gutxiago zeukan Kosmek ikastolara joateko. Beste gezurren bat asmatu beharra zeukan. Ez zuen gehiago dentistaren gana joan nahi. Badakitze begin! Pentsatu zuen bere artean. Ama! Ez dut ezer ikusten! Itxutu egin naiz! Itxutu! Esan zion amari negarrez. Nire Kosme maitea, itxutu egin zarela. Agineko mina baino okerragoa da hori, Eta amak ambulantziari deitu zion. Kosmek oso ondo egiten zuen itxuarena. Ambulantziako gizonak eta amak lagundu zioten etxetik irteten. Aurreko eserlekuan eseri zuten, txoferraren ondoan. Ama atzean sartu zen, eta negar malkoak irristatzen zitzaizkion masailetan behera. Ambulantzia tximista baino ere azkarrago zijoan klinikarako bidean, auto guztiak atzean utziz. Halako batean, bere aitaren kamioia ikusi zuen Kosmek kaminoan. Ama, begira! Aitaren kamioia da gure aurreko hori! Atera zitzaion bapatean Kosmeri. Baina Kosme, ez aldidazu ba esan, ez duzula ezer ikusten? Kasuen ahaztu egin zaititzu nengoela. Esan zuen Kosmek bere buruarekin haserre. Amak ezin zuen sinetsi bere belarriak entzuten ari zirena. Ahaztu egin zaizula? Ahaztu? Baina ni naiz tuntuna ni? Dena sinetsi diot mutiko mukizu honi. Atzo gezur bat eta gaur bestea. Erakutsiko dizut nik zuri hemendik aurrera gezurrik ez esaten. Bai horixe! Eta antxe bertan buelta hartzeko agindu zion Kosmeren amak ambulantziako txoferrari. Goizeko 11 ziren Kosme ikastolako atariraino ambulantzian eraman zutenean. Gauza harrigarriak gertatzen dira munduan,
Baina etzen horrelako asko gertatuko, ez horixe. Geroztik Cosmek ez du gezurrik esaten, eta lehen baino gusturago joaten da orain ikastolara. Bertan lagun asko baititu. Bizi nahi baduzu zoriontsu bizitza honetan, ez ibili inoiz gezurretan. Down, you look above and see a world that's full of love. No beating heart can fantasy.